Bueno, arratzalde ondanoi, ongi etorri Oñatiko laburmetra irralian 11. ediziora. Bueno, aurten bagitzu, berezisa da, publikorik ez da hau, ez da izemuten da, baina, bueno, atzetik egongo zaior geu jarraiketan eta benetan mila esker, txalo zeuendako. Bueno, baina hoxe, virus kontuak eta 11 ikusteko jaixua gara, Eta geupe 11. edizioa injogu. Eta hori bai, zailtasunan gainetik gertatu da. Eta nola ez, eskerrik asko parte hartu duzuen danoi, eta, bueno, etxetik ikusten zabitzen danoi bebai. Eta noski, herri kulturan parte izatiatik bebai, ez da? Bakiguk, eslogan bat inu, ez da, kultura segurua da. Eta hori, bueno, argi ikusi du, ez da? Hola segabitz. Baina, bueno, hori kultura segurua da, eta punto. Bueno, eta herri kulturizatua, emuten daue batzundako ez da lain segurua, orduan, aloro. Baina guazen arira, 20 talde lehiatu dia gaur, eta bat oberbukinagatik kanpo geratu behar izan da. Beraz, hau eskerketakoa da, taldiak emundu zein babesa. Eta hori bai, 20 talde horreitatik, bik ez dago entregau, eta lauk ez dago baldintzak bete. Orduan, esangu 14 bideok edo 14 laburmetraik lehiatuko dagoia, bai, lehiatuko dagoia, hori da. Eta ze irizpide jarri dago antolakuntzak aurten laburmetrai horreik itxeko. Bueno. Claro, dano pentsako baina ez da, maskarilla, virusa, holako zeo, fijo. Ba ez, euskal mitologia izan da gaia. Bueno, ondo, iradokitzailea, ez da, esango. Eta, bueno, objektua be, euskerikundako hortzetako eskuila izan da, aginetako zepilua, eta hori bai, laburmetraiak, bagitzue, oiko moduan, euskeraz izan behar diala, eta Oñatiko leku zehatz batzuk agertu behar diala, ez da, horreik baldintzatako batzuk dira, eta gehixenez 3 minutu iraun behar daue, eta gutxienez bat. Bueno, eta esan dako mura, 14 beteten daue baldintza honeik, bai? Atentzione, ikusten zabitzen dako oharra. Aurten bagutze publikoan zarisa, normalian, antzokitan papela bete, eta segidan gero kontaiten dira, eta bota egiten du. Aurten, teknologian lagun ingara, eta formularixo bat eukiko dozue hau beteteko, bai? Galia bukatu eta ondiope ordu bete eukiko dozue, hori, botaz formularixoa bete, zeuen talde guztokuena markau, eta bialketako. Eta rekuentuain ja, oingoan automatikoa izango da, hori gure alde, ez da? Eta hoxe, eta sarietan igoko dugu, publikoan sarixan irabazlea. Ados? Bueno, hasiko gara lehenengo 3 laburmetraiak ikusten. Bueno, zontzun askotariko gaixak ekarri dozu aurten, eta bueno, hori be eskerketako da, ez da? Aniztasuna hemen, bueno, danetik egon da alan be, Bueno, azteko eta behin, txitek zorginen mundura eruango gaituzte, zorginen borrokalari batzun mundura, edo, bueno, ikusiku, ia ze esaten duzuen bertan. Gero bigarren duingi eukiku, talde mitikoa badakitzue, aurten Euskal Herriko Oñatiko izaki mitologiko baten inguruko alako, kontakizun bat edo ekarriko dozkue, ia gustoko dozuen, eta LPM taldiak dialektika alako etiko-moral bat ekarriko dozkue, ia mitologia versus erligioa, eta hortik eratorriako zeo zer. Bueno, ikusiku, ia gustoko dozuen. Bai, naiz. Entzun, hau larrixa da. Etorri ja kobalekura. Baina ja, azkar, zabaldu.
Mucha ella, no va. Bai, hau da. Importantia bago da, ba. Iepa, neskak. Hoxo. Bueno, neskak ez dakit irakurri zuen, gaur oinatik beste emakume bat eraila izan da. Seixo. Bai, eta... Hau ya txeixo, justo mierdia, betiko mierdia. O sea, Hau bere bukaera gaiari da. Seixo, eskia kristana horra, es que zein Zuek, ba oin da momentua, oin ala sekula, ne ustez, oin arte ibili gara, planeak jendana, ja ixe dana lotuta aku, zuek, oin ala sekula! Bale, biharrezkoa naku? Nik nago esan dakoan ekarnean. Zuk? Poltran ater uste. Na, olatz? Bai, nik dana prest. Bale, neskak, hau da momentua. Ai hau da, eguna. Bale, zuek, dana gertu daku, dana ondo urtengo da, baina horteko sinesten bio. Zer garagu? Zorgina. Zer garagu? Zorgina! Zer garagu? Kaioen arrabotxak datoz, ternuarantz apartitzean. Arrisku handiak itxasoan, handiagoak bihotzean. Arrisku handiak itxasoan, handiagoak bihotzean. Nola zuaitzak sustraiak lurrean, eta barrak itxasorantz. Ala nire gogoa ere, ni hemen utzita bazoaz. Ala nire gogoa ere, ni hemen utzita bazoaz. Euratik gaitun, izango gaitun, eta izango ditun. Aitite, kontatu iezadazu gauero bezala istorio bat. Bai noskikimez, gaur gustoko dudan euskal pertsonaia mitologikoaren kondaira kontatuko dizut. Gure arbasoen kondairak dioen bezala, aintzina, gure herriaren alde borroka egiteko jaio zen pertsonai bat. Gorka Borroka. Hain ziren gogoangarriak burutzen zituen ekintzak ezen, bere marrazkigintzarako doaiez baliatuz, hormak apaintzen zituen. Aitite, eta nondi lortzen zuen gauz horie guztiak egiteko indarra eta kemena? Garai haietan amalurrak emandako baliabide guztiak erabiltzen zituzten, eta sendabelarretan jaioa zen Gorka Borroka. Aitite, eta indartsu altzen Gorka? Edabe magiko baten bitartez, gizakiaz gaindiko indarra lortzen zuen. Sua ere maisuki erabiltzen zuen Gorkak, erritualak burutuz arbasoekin bat egiteko. Kondairak dio, bere ahots lirainarekin, herri osoaren bihotzak goxatzen zituela. Zuek. Aitite, eta nola amaitzen da Gorkaren istorioa? Ba ez dakit zehatz mehatz. Dirudienez, ekintzak egin ostean, atsedena hartzen zuen. I hear the train a-comin', it's rollin' round the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. But that train...
Eliza katolikoak konjuro bat ineben gure jainko mitologikoa bertatik bialketako. Ordutik, herriko kristauek Mariren oinatiko gordelekuari gaiztozulo deiketan xaue. Venga, Iban, un subito gitzatu historia mitologikoa kontatia. Bakitzue, zeintzu dian oinatiko pertsonai mitologikoak? Odolusteak ekoko fraixeko, kupulakoak. Puto, Iban, historia bilurrezko izan biala. A ver, honi zeinetu gitzakon. Oinala urte pila bat neguko solstizioa ospaketako Olentzero izeneko pertsonai bat etxerik etxe ibiltzen zan umei oparixa banaketan. Olentzero oso apreziatua eta maitatua zan Euskal Herriko ume gazte zein nagusien artean. Baina Mariri inkisizioakin pasauxakon moura, Olentzerori berdina pasauxakon erligino barri batekin. Neoliberalismoa. Jendia gauza konpultsiboki hasi zan erosten internetetik. Erosi ta bota, erosi ta bota. Oparixek bere esentzia galdu ebein, eta horrekin batera, Olentzeroren ordurarteko eginkizunak be zentzua galdu eben. Konturatu orduko, lan barik geratu zen. Indigentzian. Gure herritxako dendari eta komertziante asko geratu dian mauan. Umiak umezurtz geratu zian, Olentzeroren figuraren faltan. Horren ordez, merkatuaren erreinua ezarri eta jainko barri bat hasi zian gurtzen. Esaten daue, 3 doinu jarraixan entzuten dianean, jainko zita lorren presentzia gertu dauelako dala. Bea da. Arrako hauta Amazon, nireak egindik! Kontuz Olentzero, atzian dakotzu! Iban, prime maizo. Bueno, proposamen honak ez da? Bueno, aurrera jarraitu bihu, beste 3 talden lanak ikusiko ditugu oin. Katxi porretakin hasiko gara. Honek, bueno, zorrinen benetako izatia zeinan ekarriko dozkue gogora, Amaldurraren alabak izeneko lanakin. Zer zian zorginak, gaiztua zian, etzian gaiztua, hor ze dau. Bueno, lan hontan ikusiko dugu. Gero, Pictures taldia eukiku, eta, bueno, nein inguruan ze esan, ez da? Herri hontan, historia eta mitologia berreskuraketako lan handixa egin da beti, badakizue, beti ondariari begira egoten ga. Eta, bueno, batzutan lan hori liburu bat bihurketan da, beste batzuten ez dakize, bueno, eta euren proposamenean ikusiko dugu zertan bihurketan dan herri ondaria. Eta gero Patxanga Productionsek, alako beste izaki baten barri emungozku, dokumentalan bidez. Zeinen inguruko dokumentala? Ikusi.
Marikatua. Pictures. Garailatzak igaro ditugu. Kristautasuna gu garbitzen saiatu zen. Gu akabatzen saiatu zen. Antzinako sinesmenak ustekeri bihurtuta. Gure bildur zirenak, begi bakarraz bada ere, ederki ikusi genituen etortzen. Hala ere, mehatxurik handiena, ahaztura izan zen. Ez sinistea. Bapatean, gure aurka egondakoak gure alde. Sinesdun bat izan zen hain zuzen ere, baserriko kontu zaharrak hartu eta gu berreskuratzen saiatu zena. Baita lortu ere, bizi gara oroimen kolektiboan. Eta iritsi da azkenik gure mendekua. Gure atzetik ibilitakoak, gugandik ikusten ditugu iesi. Begi bakarraz beti ere. Jaione, ni gaur ongikua, bale? Hane ez, hori gaur ni naiz. Aurrekoan zu izan zinen. Hane, hori ni naiz. Forman, ze bestela goizeko emungo zuete. Səhəncük sabıqsə, berhəntə sabıqsan leksu haberdə. Gaurkoan, oinatira etorri gara. Kuku! Egunon Euskal Herria. Betidanik jakin izan dugu Euskal Herrian izaki mitologiko ugari egon direla. Mari Domingi. Tartalo.
Baina zer dakigu gau paseroari buruz? Goazen bilatzera. Ara, musika dator hortik. Goazen, ea gau paseroa aurkitzen dugun. Arranopola. Kristoren gorputza. Hau zanduka, maite dut gau pasa. Gau pasa eta gero, makarroia tomatiakin horrenak. Txonatela hori gaitio. Bai, ziztago ni puta idea! Bueno, launok, aurrera goiaz, oingoen Kalabaza Productionsekin. Eurek, alako sartuko gaituzte izaki mitologikoen bilkura baten, ia zetako izango da bilkura hori, ezta? Bueno, eta gero, gentien kondaira moderno bat ekarriko duzku, gero pentsauku Productions talde ezagunak. Eta bukatzeko Hangover taldean lana ikusiku. Eta, bueno, pasioa emutera urteten dian batzun historioa kontako esku, gara honetan hain preziatu dan ekintza hori, ez da, paseua. Zeinek izango ben, ez da, paseua. Ba hori ikusiko dugu. Ia ze pentsaien duzuen. Aurtengo hori eskaxa, ezin erreole baratu. Covid bitxo nazkarri honetatik ezin ju poteo behin. Zer da, etxean hartu bia, zer rosetxo bat, hobi? Me cago en la puta! Aurten aloñako ioira epezingo zuin. Sei pertsonakin ezina dantzarekin. Eta gainera, zu raundi honekin ezin jot maskarilla jarri. Bueno, honek hola ezin jo jarraitu. Zeo zerrinin bide urtengoan, aurre eta bide gabonak eta beste tanabe bai. Ta soluzioa biu, ize ezaten do tartalo, ze plantillen dok. Igual Anbotoko Mariri deitu eke. Idea ona. ¿Dano de acuerdo? Bai, ados. Bai, zure egingo zue. Bueno, ba orduen diarengo txau. Hau makinen euke karri zuat. Tableto danalako eta bideoiamada hoi ingo txau. Segiren ingo zu. Bai. Eguno, Mari, badakitu ze arazo dauen. Eta zu lagundu zeke, badakotzu soluzioi kontarako. Bai, nik badakot arazo horren soluzioa. Hontxe behatuko zuen. Ze Kristo, honekin? Bai, Josu. I tranquilo nahi, Mariko izan basok seguru soluzio idokela. Karri biona.
Honen neuk enkarrako nau repartik egin bai, eta dana soluzio naguzu. Tranquilo nahi. Da bueno, egongo haitu. Azken ordua, Olentzerok banatutako hortzetako eskuiak ez du ezertarako balio. Mito bat da. Ostras, fue verano da! Hemen zauz? Bai, Zia gaixa? euskal mitologia. Zaila, ez? Bai, eta objektu hau. Ui, berriakot. Ta urten zein diu? Jo, ez dakit. Ba, igual oinatiko historixan bat mitologiakin lotuta dagoena. San Pedroko gentilen zubixana edo. Ze zubi? Ba, esaten da kondairak bertako jauntxua gure bela zubi bati. Eta eskatu zaila laguntza gentilei. Eta gentilek gura behin bere alabia ordian. Eta tratua zen, gabe baten, egun senti baino lehen hau, zubixengo behia. Eta bukaketan ebitzen nian, etxeko Andriak oiarrari kantara ziotzan. Eta hola engainatu nien gentilak. Eta hori izela grau biu. Ja, zaila, horten ez du irabaziko. Bueno, aurten mondragoa beste etorre. Bai, egisa. Horten irabazteko igual gentile laguntze edo eskatu dioko xo. Baizea. Zuzen zara? Ni gentila, diagin ez da zua. Zu gentila, etxura horrekin? Gure moderni zebinga, Biozue, na habilidade magikoa mostretja. Hombre, claro. Esan leku bat. Ba, Ulaitxurri. Ostras! Zela inozu hori? Ega, esan beste leku bat. Arboledia? Ona za, benetan. Ega, oin noa. Cancún? Ez pasau, oinatik ezin leke laurten. Ostras, egisa da, gaina zentrao migara, realixen gauz. Bueno, eta ze biozuen ereatik. Joe, ba, korto realixe irabaztia. Hoi, samurra da. Nik ingo kortoa dirabazlia zuen dako, baina baldintza batekin. Gaur gaba zuekin pasaitea gurot. Ke salido. Berreun urten nahi azita baik. Venga, bai. Hartu pintxua. Ja, zeiraria. Ja. Badator. Kristona da. Honekin fijo irabaziku. Bana gixen. Ja, karrila nahi birongot, zazpie baino dena. Hartu. Venga. Ina esan zeikerritan, eta ja pasau dia. Bai, tranqui, ultraso erbider, jaldu dut. Ez nuko mapen kentzio behar ingaba pasailiko. ¡Cago en Dios! Entzun gazte, entzun, kondaira misteriotsu bat kontatu behar dizut. Duela 10 urte Oñatin gertatutakoa. Bazen behin Oñatin gazte guztiak beldurtzen zituen izaki bat. Ezen gordetzen guztion artean zegoen, baina inork ez zuen somatzen. Eta aurkitzeko oso zaila zen. Aita, entzun da zu hori? Bai, seme, hori Marin doinua, Latzeneko Marina. Latzeneko Mari? Zein da hori? Jose, Mari. Baina Mari etxen izan ikusi zuten izaki mitologiko bakar. Aita, ikusi makila hori! Aita!
Arafa zara! Eskerrik asko, Tatalo. Deio, tatiatik. Eta etxera joan ziren, baina haurrak etxekien zer zegoen gertatzea. Aita! Zenbat izaki mitologiko ikusi duen gaur, Esaten dauela gaiztua! Daula txar... Zeru! Segi agina garriketara. Eta heriotza eman zion. Bueno, aurrera goiaz, ja erdixa pasau du, ja bukaera alderuntz gerturaketan gabitz. Eta horko zati hortako lehenengo taldia Ursula Productions izango da. Eta honek, karta joku batek nora eruan algaituen, esango duzko, ez da, hori izango da euren gaixa, esan daigun. Hori bai, bideo hortako protagonistek ez daue berialakoan ahaztuko joku hori, Ez hoxe. Gero, Oit Films ikusiku, Zarauzik aiausaku, zarautzen bizidan oinatiar baten eskutik aiausaku lan hau, hori bai dana behakin jau, jende asko mura, ez da? Badakigu zela hori, aiausak idoi ez da gizena, baina hoxe beha bakarrik dana. Ia gustoko duzuen. Eta bukaketako mega taldian lana ikusiku. Eta hau, berezisa izango da familia baten eskutik datorrelako. Zorginen ingurukoa izango da. Hori bai. Ikusi. Kutxoko gaztetxoen elkarteko mitologiako kartako paixoa? Zeo bai. Mitologiako kartan bitikoa? Hori oso gamuzau. Tingo esko. Mazten? Tuzua, Baina main bidoko pitzak, familia bat elogio isok, eta gero familia egitea familiak. Igual da bakar bat. Txeko bat bakar, hostia. Tu bat ez nire. Ni pelota da niño. Etxo bi. Puto aterret. Flipanta. Zer zauz, ondio gazarrek arte da dit. Joder, txat aker bat ez tokau. Ez dute gana imiat ondiok. Bixore beste dugu, desago. Hau, maite. Barkatu, guziok akerrak. Perrak? Zostia bil esaten. Akerrak, familia bat emisio bat akerrak topau gizu. Ostia, uste xuet lehen plaza ingurutik bat ikusi xuetela. Bale, bian joan. Hemen etxauk akerrik. Italo, ze xauk? Aker batzuk ekarri goztat. Zainukok? Karojano xauk? Gero, Laura atutako jangok. Zaintxe goztat. Joa, mira. ¡Alto la menorita! ¿Sois vosotros los akerras? Y gu hauntza gaituk. Me da igual, uno viene conmigo. Italo! Hemen bi arma. Barro. Ia iznere paperua!
Ki behirau. Aixakoa tirugarrena. Aitor? Aitor? Kerrak adarrako kerrak ditu. Baina joko irazixo. Torto txiki, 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 garezen du. Ama? Ama? Persona atropellatu indet. Ni moskortuta? Bai, eta. Zelako zera? Itxe, pasatzen nire mendik. Bai, gorde gorputza, malete noan dako. Eta begiratzeko. Ez, pero ez ugar, Rolex bat, o... Bai, ontsa begiratuko, bai, ontsa esan dizu. Agur ba, agur. Hau nazka, hostia. Bueno. Hostia, cauen dios. Tipo hau, no, ze hostia. Oñatikuela. So nobody cares if I live or die. So I might as well begin to put some action in my life. Lasai, alde, esan dut. Promise broken to cycles in my heart. You don't know what it's like. You don't have a clue. If you did, you'll find yourself doing the same thing too.
Bueno, eta oin lehiatuko dian azken bi bideoak ikusiko ditugu. Lehenengoa Pixarrakada Productions, euren eskutik etorriko da, eta geure herriko izaki mitologikoak erakutziko duzkue. Ia ezauketan duzuen baten bat. Eta Katamusarrak produkziokoak talde barruko gatazkak irakutsi duzkue, hemen, taldekide asko eta askotan muturtu egiten dira, baina, gero azkenen nahi egiten dira ideia batera, eta, lan zoragarresak egiten dituzte, eta hori pasaiten da hain zuzen lan honetan. Eta honekin bai, lehiatuko dian bideoekin bukatuko dugu. Aurrera ba! ¿Qué usaba? Antxorrito, horreik, euskal mitologio kartak dira. Lamiak, sorginak, animalixak, basajeunak, baina nik oinartiko mitologiko personajeak izango dut. Zuek ez dakitu zer dan bilurra. Udala esan zuek izautu dozuena. Manoia 30 urte hemendi pasaiken dan jentia sustaiken. Baina Bergarako autobia irai dauenetik ez da inor etorten. Triste nao. Zuek ez dakizu zer dan musikia. Lehen herriegunean, plasia bete egin eben, baina gaur egun, DJ Osaka eta Javi Sounden kompetentzia egin, oso zaila jentia etortia. Zuek ez dakitu zer dan fideltasuna. Ega! Gorka Quintana! Gorka Quintana! Oin 10 urte egin itzuan sozio, hor judezek enkasketa hoxostaken, numero 1 izan itzuan gainea, kriston buma hanzuan urte horreitan, baina gero etxeixat. Sustraitxok enduzuain, aratz speaker ja etxauk, olaiturri atorri gitzuan jolastea, eta gaur egun neu nauk, ondiok numero 1 sozio, baina uste zua neu bakarrik egetan naukela. Hemen bakarrik egiten nau partiduek ikusten. Hots eta lotzen aurretik, bageukan gube payasuak. Desaceleración, hobeto zijoan. Eta herri hau ere garbiago zegoen. Gaztetxea? Zepillau! Begira, non daude ontziak? Organikoa, hau organikoa da. Aitetxa eta mitologian animalizak esan duzu. Eta hartza? Zelake mitoa, Ni bimito ikoleando nago, Abez, apaburu, horrela ez, askar eta ondo. Melokotontzi. Azken izaki mitologikoaren bila! Ez que, tío, zin beke. Taiken baizu imitazio batzuk? Ez da txarra. Ez da hor Mateo txistun inguruan, no? Bai, zinokoi! Positori lamiari buruzko bideo bat okurruixako nikia. Gona, izai, ideia naok. Ideia naok, ez? Bueno, funciona, etxeixat. Zelak etxeixat, ostia! Aurten lehenauan trago eukela, ostia! Gaur Gipuzkoako txoko txiki eder batera gerturatu gran bertako fauna eta flora ezagut. Zer ikusi dut nire muturren parean? Txori bat edo animalia bitxiren bat omen da, ez dakitile xerlo horia dara lamia bat da? Baina zateixok honek, lamia, hostias! Vale, orduan baio ez. Neitxa pentsaian. Etxeixat? Posible, ho. Kanporkoa. Posita, baina posita esplikau, hoy pentsoko iso, tío.
Poixi, heldi. Antzu, lasai, Usten duk bat obia? Izki hona, ja. Bueno, ezin maz, ez tokainona. Ez duzu ikusten zuen buruan. Ez, poixi, tenga. Ikusiko, laizter, 10 minututan ustetek bat obia. Venga. Y a ver, venía muten xostainak kriston mierdia okidegia ahí. Ez ofenditzeko, baina ez. Basatzak bastante, Hombre, satzakela ahí. Zerok jota txarra, Zetxe xenundik eta xo que no hoi, baina, Y ojo. Xeixat, zeinok desagerketako zurixan xeuken azkenengo izaki mitologiko. Zeinok? Gaupazerua? Ostia, gaupazerua? Ojo! Orionak! Ostia! Gaupazerua? Orionak! Ostia! Ni etxean Eskerrezkuin. Hau edo que la euskal mitologiko persona. Tio. Que la euskal mitologiko persona. Ikaragarria Fermin, beste behin gaupazero mitologikoaren erakustaldia. Zuzenean, oñatitik. Ondo noiko. Ipusita sordu da, katozta. Zazpilo erumutik. Ostia! Abrazote xakoar! Mucho! Ostia! Oñatitik guztaldia. Bueno, eta oin bai, ja ikusi ditugu lehiatuko dian bideo danak, baina, claro, esan du eta atentzioa mundu eskun gauza bat izan da, beste bidixo desente geratu dialako sariketatik kanpo edo lehiaketatik kanpo, eta alan be, tranquil, ikusteko aukeri izango ditugu lan bikaina diata. Ikusi! Esaten dute ez dagoela zorionik tragediarik gabe. Txanpon beraren bi aldeak dira, aurkia eta ifrentzua, eta hala da zaindailikoa ere. Kondaira zar batek dioenez, zandailiko askako uraren laztanak nahiko omen dira emearen ugalkortasuna loratzeko. Mendeetan iraunduen sinesmena da, zientziatik harago doana. Batek zein den arrazoia, inguruko leizetatik iragazitako uraren bereizkortasuna izan daiteko horietako bat. Edo, nork daki, Santei Buliaren miraria. Baina, haurdun geratzeko zailtasunak zituzten ehunka emakume bertaratu dira urteetan zehar. Mirariak gauzatzen diren tokia baita, toki santua. Zoriontasunaren iturria. Mitoaren sorlekua. Baina Zaindaili ez da beti erregu baikorren otoileku izan. Bertan dute kokaleku garai ilunagoak, garratzagoak bizi izan zituztenen Andre bizipenak ere. Goseteak, gerrateak, bakardadeak. Ernalkortasunaren fruituari bizkarra eman ziotenen istorioak. Baina bertan itota geratu zinenen arimak putzuan iraundute gaur artean. Etorkizun oparago batean, beste emakume batzuen gorputzetatik berriro jaiotzeko. Umiak! Unas umiak! Unas umiak! Umiak!
Zena biltio, eta aspertuta. Galdi egiten dau. Espertuta nau ja, Itxe. Oso zerra naiz, hostia. Ganazko indot. Ba, noen eren lanagunekin. Tataro! Lamiek atza gorri. Danok kalera, jode. Macho, venga. Va. Zortzi mila urtez lurralde honetan, herria gorputza, hizkuntza bihotza, oinarria lurra, euskara gazteria, konplexupeko garaia aspaldian pasada. Horregatik entzun ezango dizudana, Euskal Herria nauzu begirune osoa, gu ere zerbait bagara, hitz euskaraz, euskalduna bazara, hitz euskaraz, aizkorak, Vale, gua zorago ya ez dago. Kaka! Lortu! Berriz lanea! Komentazio goienek azkena dizen hileko gerketatuko oinatik flipaitin nahi. Zarte dira. Ja, Pedro Mai! Xei, zapatu batzen daten korrike. Hau gaixo izan. Hostia, Pedro Mai, ondo? ¿Qué pasa, Echa? Guasilla, ze pasa udok? Zalde hon, ilketa bat egondok. Nesto lapurreti izan, karteria gainen xakoan da. Zein jok ba? Jopelaneko Pedro Mari Agirre Biain Barrena Ugarte González Lok. Kauen dios, eta baxo probaek? Bai, bi probatu paixu. Bat, gorputza beha eta jarrena kutsilua. Kutsillo putia, maneixan berrez agertu bezola. Arratzaldeon, goiene zuzenean oinatiko aldakino basotik, hementxe, orain dela gutxi, gorpu bat aurkitu dute eta guazen ikustera. Torri! Txon! Ez pasau kordoi poliziala, bale? Segurtasuna. Bakatu. Nien hau bizan, venga. Ipotx, gauza zikinetan ibiltezela. Daikela zeinek elizopen. Seguro? Egon gaitok. Baxen xati izaizela. Baina ez toga raboko.
Aditu zuenian, hartor jarriakin. Horra. Kaixo, Mari Domingi. Kaixo, egunon. Zetan zabiltzoa? Hemen txeaztuak horrazketan da jaten emuten. Eze ondo. Ni zure proposamen bat ikera nator. Bai? Bai. Animoko zeinake txapelketa batera. Ze txapelketa? Hoi gehetxo esango zut. Ta zeina premisua? Bueno, ikusiko eta kontauko zut. Bale, farin bihar. Oso ondo, bagongo gara, Bai, agur. Agur. Hau bai aukera ona. Kaixo, basa jaun. Hombre, atzalde hon. Atzalde hon. Zute zabiltzoa? Perretxiko garbeketan afaitiko. Ondo. Ba, ni zuri proposamen batekin ator. Bota. Ba, gure zu txapelketa baten parte hartu? Bueno, que ondoloko gozo niretako ez dia, Bueno. Joe, Mari Domingi be apuntau da. Mari Domingi doiela? Ai. Buah, ez zinxo jarira bazten. Ni beba noia. Oso ondo. Bueno ba, gero arte. Agur. Ai, agur. Jo, ta niko niri ze premio emun biostet. Atzalde hon lamia, oin be huldi horrazten? Atzalde hon, bai, eguneroko lanak iten bakitzu. Oso ondo. Ba, ni zuri proposamen bat itean ator. Arba esan. Txapelketa bat antolaketan abil eta parte hartzia gure zenburutu galdetu. Baina zeintzu fango gaba? Ba, bertan hango dira Mari Domingi eta basa jauna be bai. Bueno, eurofan badia nire fan indiakot. Oso ondo, ongi etorri esango zera. Gero ondo ba, bale? Gero arte. Agur. Agur. Presak anabil. Bai, ikusten da? Joe! Zela etxako kurrin niri lehen hau? Begisa galdu xokela. Zezateak. Ez da gota galdu. Fija galdu xokela. Ita entzun joat umiak igez bat jen xokela. Zagertu? Bai. Umia jate zitun. Irastun batukan. Zezaten duzu, eta umia jaten eben? Umia jaten zituen. Orsa Martina behidean azizala esaten dago. Ardien eta umeen atzetik korrika ateratzen zen. Amen, zuzak.
entzun joatela ume baten bila zabitzakela, desagertu inokela eta etxoa jatu paien. Hori begi bakarra izango da. Izango hori ez dugu ziztile. Bueno. Bai? Jone, hola, zabitz, hundi zabitza? Hemen nabil, begi bakar bizizan inguruan pasioan bitu. Hoi, etzan, ertzaina, etzan, zipaiua zan hori, ez? Hori, artzaina zan. Apenas ha habido que profundizar un par de metros para hallar los primeros restos óseos humanos. En principio, sin valor aparente... Hau zen zangoa, begi bakarren denboran desagertutako ume horretakon bat? Ba, azkaina noia, gaur dekapata. Entzun dakotzu begi bakarren kondaira? Bai, noski. Ba hori dana oinatin pasauza. Non nago? Hemen nago? Erantzulotan eraztuna. Eta hanfanza begi bakar txika baten. Pentsabaz botikoa harapoko dela. Baina non jauzi izan pozuan eta sekula gehiago ezen urten handi. Antxe izan oinatiko begi bakar. Fraka motzak onenak dia laburren metraiak. Apa, hemen da mitologiana. Bai, tenpeat jortu dut baren. Kaixo ikusentzule maiteak. Gaur ere hemen gaude, nork izan nahi du mitologiko saioan. Hurrengo euskal mitologiako protagonista aurkitzeko. Gure epaimaia gertu dago. Hor daukagu Olentzero, Lamia, eta nola ez, Tartalo. Gure lehiakideak urduri daude, baina eurak esateko dutena laizter entzungo dugu. La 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 la, gora kakusai. La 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 la, kakusai. Mondrako dragoia naiz! Dragoia? Dragoia baino, drogoia zarazu! Kanpora! When I find myself in time to found man comes to me, speaking words of wisdom, let me. When I find myself in time to start, Bueno, hori intrusismoa da, Ulertzeko moduan esango dizut. Goto jone. Eta orain iragarki bat, eta bagatoz. Ba aldakizue nola esaten zaion Lamiari euskaraz? Nerea. Estana, Logoprofen. Logo zer? Logoprofen. Olentzero joan zaigu, mendira lanera, ikatz egitera, aditu zuenian, hartor jarriakin. Zer dago baina, lotxagarria iruditzen zain nire kanta ez jakitea. Aurten ikatza ere ez dizute ekarriko.
Bai, barkatu, aur bat jaixoala Belenen, eta itxasentuak esan doz, honek mitologian parafernalia honei ez dakona bape zentzuik, Bai, seguro, konfirmauta. Bai, entxo konfirmau dozte, bai. Honek orduan itxok zentzuik. Bounce. Bueno, lagunok, azkenian aiau gara danok espero geben momentu hortara, sari banaketara. Bueno, a ber, sari banaketakin hasiko gara, eta lehenengo sarisa, lehen esandako moura, antolakuntzak banatuko dau. Da, alako, bueno, sari ekonomikua ez da, baina bai aipamen bat ez da, eta hortarako, Unai Otamendiri paso emongo xau. Haupa, Gabon! Nahi, oso ondo. Bueno, horten egutun gaia dalata, objetuan erabilera niko saia izan da, saia zen objetua historian integraitea, eta hori dela da antolakuntzaren saria erabaki du objetuan erabilera honenari egutia gure ikuspuntutik behintzat, eta irabazlea Katxiporreta taldea izan da. Apa, Katxiporreta! Bueno, antolakuntzaren sarisa banatu du, eta oin Tiago saria txanda da, eta hortarako mesedez, hiru epaimaikideak gonbidatuko ditugu taula gainera. Mesedez, igo zatezai. Bravo. Bueno, hartzen diferente, Bueno, zeiek emungo dau Tiago saria miren zeuk, ezta? Bat, behintzat bai. Bai, emakumezkoen aktorien saria. Hori da. Aurrera ba. A ber, geure iritziz, emakumezko aktorerik onena, Tiago saria edo sarietako bat eramango dauena da, Inma Martin, Patxanga Productionseko antzinako kontuak izeneko lanatik, bereziki, bere aktore lana oso ondo inagoelako eta irundok harrapaitu gaitulako. Oso ondo? Jo, hemen, eskerrik asko. Eta Inma, zorionak. Eta horrekin jarraiketako gizonezko aktore onenari Tiago sarisa. Hori, doz aukera muguzu? Bai, mikro hartu, ezaztu eta ondo urbilu, A ber, zuntzuntzun. Bueno, lehenengo sarisa, Tiago sarisa, interprete honen entzako, izan da Mikel Biain Kalabaza produziñoko Simarkunkerixia. Haupa. Bere lan politiatik sartu ez delako historia poli batek. Oso ondo, Batzutak ditzak sobra da. Oso ondo. Bai. Ederki. Bueno, eta hori publikoan sarisa da, podiumeko hiru sarisak banatu aurretik, baina badakitzue publikoan sarisak saioa bukatuta gero aukera aukiko duzuela formularixo bat beteteko. Hor bizkorre ibili eta aldik eta laizterren antolakuntzakoek igoko daue sari horren irabazlian izena. Bai? Bale? Podiumak indazi da. Zer behar duzu irugarrena? Bai. Bueno, orduan, aitorri emoz ongi etorria, eta ia harritzen gaituen. Zer pentsa usatzue, por cierto, lanak? Bitu, esan duruke azkan urtetako mailarik parekatuen edo antzerakoen izan dara. Askotan, beste urte batzutan, podiumerako hautagaiak igual nahiko argi ikuste zirean, ez da bai da gehiago zen lehengo, bigarren eta hirugarren sarisa zein imon. Eta urten, egon dira, 5-6 izazazpi bat lan, podiumin sartzeko aukera. Ez da txarra, ez? Ez, maila parekatu da, eta nik uste beste urte batzutan igual podiumerako maila hori eukiestaren taldiak, ikusi dara, maila eskuratu da dela, eta goizan egoteko aukera. Bueno, a ver, jendea ya nervioso egongo da, a ver, hirugarren sarisa. Hirugarren sarisa,
erabaki dugu pelikularen hasieratik ambientazioa eta girotzia oso ondo lortu dobelako plano fijo indartzu batzuk erabilitza. Musikiaren erabilera oso interesgarria eta pelikuliaren mesura oso ondo lotuta duen alako eta bueno, euren gidoiaren argumentazioan mitologiaren kontua txukun sartu da belako, hirugarren saria Pictures taldearen izena bada lanarentzako. Haupa Pictures, oso ondo! Eskerrik asko. Bai, ederra! Bueno, tensioa nabari da. Bai, ez da? Bigarren saria zuke mungo duzu. A ber, Bueno, bigarren saria, guretzat izan da, oso ondo sartu da proiektuako Olentzero, ondo izauketan ditun buru hondi mitologiko guztio. Eta marin bueltan, historia poli bat da original bat ekartzen daztelako buru bat. Eta hortaz, bigarren saria izango da, Simarkun Kerixia Kalabaza produzioa. Oso ondo! Kalabaza! Opa! Ondo, Antoma, mi esker. Bueno, eta bai, ja momentu importantiena aiodala esan geken. Miren, ongi etorri berriz, holtzaren erdira. Eskerrik asko. Lehenengo saria, ia ba. Bueno, nahiko adostasun garbixea egon da, hasieratik, lehenengo premisuan gainean, eta esan behar da oso ondo landu dutela euskal mitologiaren gaia, eta gainera ekarri dutela geure testimulura, ez? Oñatiko lekura edo oñatiko kontestura. Gidoi aldetik oso lan landua iruditu zaigu, errealizazio aldetik ere lan txukuna da, eta uste dugu lehenengo premisua eraman beharko duela edo eramango duela gero pentsauku Productions taldeak gentiakin tratuan izeneko lanan. Aupa, gero pentsauku! Ondo! Otxalo bat eurenako. Bueno, zorionak benetan sarisa irabazi duzuen da noi eta bestean noi parte hartziatik eta alako ratu ona pasauaraztiatik, benetan eskerrik asko. Eta aurten esan dago gura, hemen Santana utzik eta berezisa dabil izaten hau, ez da nahiko, hotza esangu, baina benetan zuen txalorik ez du entzun, baina zuen berotasuna jausaku. Eta benetan antolakuntzan partetik eta gudanon partetik doa txalo handi bat zeuei, parte hartzaio eta ikusten zabiltzen dano txalo handi bat. Eta, urrengo urtera arte esango dugu, 11. nahi dugu eta 12. Amabigarrena ezikeko mundua bukatu behar da, ez da? Bale, eskerrik asko eta urrengor arte! Agur! Bravo!